Berbeta guztiek ulertzeko modukoa da dana. Eta Pasko 5. domeko honetan, gaur egun landa eremuko irudiak zaharrak espaldikoak dira askorentzat. Zate baterako ez dabez mahastizainak ezagutzen eta gainera zoroko lanak asko aldatu dira. Jesusen sasoitik ona. Alan be, dano dakigu haienak mahastera ez du lotuta ez badaoz, hile egiten dirana. Jaknikinekoa da, baita be mahastiaren zainaren helburu nagusia frutu hon eta oparoa jadestea dara. Erkaketa bikaina da beraz, fede esperientzia ulertzeko. Jesusi aitxiki eta bizi eta egintza honen frutuak emon. Erraz ulertzeko moduko kontua dala emoten da. Baina batzuetan ez dugu frutu garirik emoten, hain zuzen be, ez gagozelako Jesusi ez du lotuta. Eta danok behar dugu fedea bizi izateko. Gizon eta emakumeok gizinbesteko duguz konfientza eta hartu emona bizi ahal izateko. Bakarrik ezingo gunkeen aurrera atara. Oinarrizkoa da geure buruarengan eta besteengan konfiantza izatea. Ezinbestekoa da urkuarengan eta bizitzan inguruan duguzanengan konfiantza jartzea. Konfiantza galdu ezkero, dana galtzen dugu. Fede bere bizitzaran zentzu bihurtzen dago. Jangoikoaren ganako fedea. Jangoikoak zaindu, eutzi eta bizia emoten duzkula ziur jakitea da. Zuaitzak ezinbesteko dagoan bizigarria hori geuri behemon egiten duzku jainkoak. Gure zauriak sendatzeko eta gure alderdirik onena atarateko gauza dala. Ziur jakitea da. Badakigu gainera jangoikoaren nahia guk frutu ugari emotea dana. Baina ez bere proposbetxurako gu zorioneko izan gaitezan baino. Fede horrek benetako familia emoten duzku, eleizia. Jesukristoengan txertatuta gagoz. Maitasuna ezagutu dugu eta bere grazia gure bizitzaren eragaile izatea gura dugu. Jainkoa bera agertzen da, guregan eta gure itxaropena eta bilatzeak zehazten ditu. Bizitzen eta munduarentzat dagoen maitasunezko egitasmoaren aldeko konpromiso hartzen erakusten duzku. Baina barik ezin dugu ezer egin, beragaz batera dana aldogu eta holan frutu asko emongo dugu. Guzti hau egia izan daiten, bere hitzaren gidaritza onartu egin behar dugu. Sakramentuak bizi, kristau alkartzeko kide izan, beragaz lagun arteko hartu emona izan eta berari gure bizitza eratzen itzi. Gure bizitzari lotuta bada, frutu gari emongo dugu. Berak lez sentiduko begiretuko dugu eta beralez bizi izango gara. Alako edo olako inguru barrenetan. Eliza Jesusegaz bat eginda dagozan famili da. Guztiok jaunagaz bat eginda, gure munduan maitasun, postasun eta parkamenezko zeinu izatera dituta dagoan. Eliza osotzen dugu. Jaunak emongo dala, duzkuz grazia, ausardia, frutu gari emoteko. Jainkoa guztidun betikoa. Burute izu gugan beti pasko sakramentua. Batean beren bidez bizi barritu dozuzanak zure laguntza eta babesari esker, frutu mari ugari emondagien. Eta izu betiko biziaren zorionera heldu daitezela. Eukaristia azteko, jangoikoari eskatzen dutzagu, gutako bakotza pasko misterioa bete daian. Hori eskatzen dugunean askotan petzaten dugu, arazori barik bizitzea dala, lasai bizitzea, eta ez da holan. Pasko misterioa Kristok ikusi eban lez bizitzea da. Bizitzako une bakotzari, eurak bizi izan eban lez aurre egitea. Ondoren berpizkunderako dei hori bizitzeko. Horrexegatik Bateo santua da Eliza jangoikoaren seme egiten gaituen zarrako atie. Frutua emoten saiatzen garen, ziringen mahatzondoari lotuta egon gaitezan. Egun baterako, betiko bizitza eroan eta gaizten gaituen mahatzondoa. Hoi jainko. Sakrifizionetako hartu emon miragarri esker zeure jainkotasun bakar eta gorenean partizateko grazia moten dezkuzu. Egizo sinisten dugun egia egintzetan autortu daigula. Jangoikoa bera da, jainkotasunaren partaide egiten gaituena. Oparen gaineko otoitzonetan, agiriago egiten dugu abadiak, beren ahapetik otoitz egiten barri dugu elzalako.
gure tardabonen misterioagaitik gure gizadian parte hartzeko pres agertu denaren jainkotasuna parteka daigun. Hau da, ozen erakusten dugu danok egin behar dugun deia. Hau da, Kristoren bizitzan ezagutu duguna, errealidadaren bizitzeko santutasuna bizitza hola lortzea. Bera da munduko pekatuak kendu dagoen egiazko bildotza. Bere eriotzaz gure eriotza ezerestu, eta bere biztu erez gure bizia barritu dagoena. Pasko prefazio da. Pasko prefazio honetan eta agertzen den mezu bat. Aurrera doala Paskoa, baina Paskoa hobelan erabili genune, bai eta erabiltzen dugu. Eta prefazio honetan ikusten dugu Paskoa jarraitzen dugula. Paskoak ez dagoela zentzunik Kristoren gandik berpiztua bada. Munduko pekatu kentzen dagoen benetako bildotzaren gaitik. Zaten dugu alde batera utzi, pekatuak etzen dagoen jaburkoan bildotza. Eta beste ezaten dugu emoi guzu bakea, gure jauna hartu bainari nago. Eta bakea zuekin, eta bakea zuei, hau da, Jesukristok esaten dutzoen diszipuloei zenakulon, eta dei hau be, gu bizi behar dugu. Anai arreben artean gu be bizia izan behar gara. Zagoz beti jauna zure herriagaz, eta zerutan misteoak ezagutu aso detxasu zenei, emoizu euren izate zaharra itzirik, jainkozko bizibarriaren erara bizitzea. Azkenik, Eukaristiak gure ganako daukan maitasuna laguntza hori, gero eta ozenago sentitudeko eskatzen dutzo jaunari. Jangoikoaren graziatik eta maitasunetik bakarrik izan baitzakegu arek pekatutik urruntzeko indarra. Tentaziotik urruntzeko, Eukaristia jatekoa da. Gainerako sakramentuak bebai, gure graziari eusteko eta munduari biziba emoteko Kristok egiten dauan lez.